amabost mila hektarea bakarrik bi egunetan. Eguraldia eta klimaren aldetik ba oso argi eta garbi ikusten duguna da ba muturreko baldintzak e, gertaera meteorologikoi dagokionez ba gero eta bueno probableagoak, maizagoak, sarriagoak e, bihurtu direla alde batetik lehorten, luzapenak e, ahunditu egin direlako beste aldetik bero olatuen e, efektuak gero eta intentsuagoak e, urtean zehar goizago etortzen zaizkigunak halako gauzak ari gara ikusten koakeritzen dio el mayor del mundo empieza siempre desde un pequeño foguito entonces lo que hay que evitar ese pequeño foguito esa pequeña fuente de calor que genera un riesgo innecesario pero ese incendio provocado por riesgos que se pueden evitar eso es prevención claro kontuan hartu e, beharreko errealitate berria da, hama bost mila hektarea bakarrik bi egunetan, hau agertoki berria da guretzat. El, el cambio ha sido brutal. La, la ganadería extensiva de ovejas, de vacas, de potokas de, de, que están en el monte Ayudaban de alguna forma a, no digo a limpiar, sino ayudaban a, a, a ordenar un poco el monte, a hacer diversidad del monte, no era un monocultivo, había pequeñas praderas donde pastaban las ovejas, las, las vacas y, y ahora mismo están cerradas y ha aumentado el jabalí, el corzo con los accidentes que eso supone... esa te cogión de Ariguera, checo y chetán. Persiana Jeichita o Espada? La administración ha recibido tarde, muy tarde, pero ha, nombrado, ha preparado una normativa que tenía que haberla sacado a principio de temporada. Sin embargo, eh, está generando ya hechos buenos, ya que no se están generando apenas ya incendios. Sin embargo, una vez que se genera el incendio, la prevención ya no, sería, ya no serviría. Y entonces, hay que combatir esos incendios tan grandes de forma diferente a las actuales. e, pasatzen da bezeigarren belaunildiko e, sutetan, ba, bueno, azkenean e, suak garatzen du bere atmosfera, e, menperatzen ditu eguraldi e, baldintzak, eta bueno, oso oso zaia da ba, bueno, e, sua itzaltzea, eta nolabait esateko ba, itzaltzeko almena galtzen da. E, hor e, sortzen ditu alako bueno, ekaitz odeiak eta bueno, tximiniako tiroaren efektu bezalakoa sortzen du eta oso zaila da itzaltzea bai. Zerbait targi izan behar dugu, ez? Eh? Eren momentu horretan gainera, osea, momentua da oso larria eta deno gaude horrela, ez? Eh? Horbiatuta eta ordun momentu horretan zerbait erabake, erabekitzeko, pues agian ez dugu oso ongi egiten, eh? Baina horretaz aurretik zerbait baldin badugu ja prestatuta, pues asko zo, Ba, koordinazioa, zeren desastre gutxe izan zen, eh? Eta koordinazioa, baita araudiak ere, araudi argiak, batez ere. Erritxikietan ez dugu, bueno, materialik iaia, orduan behar dugu laguntza teknika, eta económica, ser en el síndrome de bueno, estériles. Tenemos que estar en, digamos, en la estructura de la, de la organización de extinción y, por supuesto, evitar entre todos que ese incendio llegue a, a, a los pueblos para evitar que genere desgarces personales, tanto en económicas como en empresas, y, por supuesto, nos destroye el, el, el medio ambiente. Un medio ambiente que está siempre demandado por la sociedad. La sociedad quiere el medio ambiente, lo ha demostrado tras la pandemia. El uso bueno del medio ambiente tiene que también que tener unas normas. No puede ser que un uso del medio ambiente genere problemas a los pueblos y, y, sobre todo, genere riesgos innecesarios de, de incendios. Por supuesto, la prevención es la solución real, real a los incendios de sexta generación o estos últimos que se van a provocar, esperemos que no, en lo que nos queda de verano. Eta, bueno, zentzu honetan egokitzepaen estrategiak bueno, pues hartu behar ditugu. Entonces, en la sociedad depende por apostar una ganadería extensiva de un uso, digamos, de desarrollo de los pueblos o una ganadería industrial de, ma de macrogranjas o intensiva, industrializada o ayudar y apostar por el ganadero local que da riqueza al pueblo y da riqueza calidad y sobre todo ayuda a que la diversidad evite incendios forestales. Es un tema de consumidores que al final es un tema ecológico-económico. La ecología es economía.